Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan prestatu behar dugu haragi xeatua, tortilla, mortadela eta udare marmeladarekin prestatutako fiambrea. Oso erresa eta goxo-goxoa eta gainera sorpresa bat emateko aproposena. Behiak baserriaren ekonomia zuen bere gain, jatekoa, diru sarrerak eta baserriko lanetarako indarra. Erran dugun bezala, prestatu behar dugu haragi xeatua, tortilla, mortadela eta udare mermeladaren fiambrea. Hortarako beharko dugu 600 gramo haragi xeatua, hau da, aratxeki haragi xeatua, gero biarroltze, mortadela 3 lontxa, piper beltza, gatza eta perrexil pixka bat xeatua. Eta hemen prestatu dugu udare mermelada bat, hau da, udare ondo batzuekin egosi eta gero azukria gehitu. Eta orden, prestatu dugu mermelada pixko bat. Bertzegiz ere erosten alda, zen gainera hemen zonalde honetan badaukagu produktoriak mermeladak egiten dituztenak eta olakoak baditu ere bai, Bueno, zazti gaitezen. Haragian prestatzen aldugu, gatza mota eta piper beltza pixka bat. Nahazten dugu dena. Zapore gehiago nahi izan ezkero edo gustatzen bazaizu igual baratxuriekin edo tipulaekin xeatu mimia baita ere gehitzen altzaio. Eguntekoan guk utzuko dugu horrela, jauz eman gabe. Aretxiak goi mailako kalitateko proteina, burdin, zink, fosforo eta B-taldeko bitaminen iturri da. Hoien artean, B12 vitaminarena. B12 vitamina globulu gorriak sortzeko beharrezkoa da. Globulu gorriek oxigenoa garraiatzen dute odolean. Orden, moldea hemen dugu, labeko papera jarri diogu, eta hemen udare mermelada batuko dugu behitien, basea bezala. Gero ere, erabiltzen aldugu, sobratzen dena, norbaiten nabarmendu gehiago, eta orain, haragia. Haragi erdie prestatuko dugu, gero mortadela 3 xerra gehituko dugu, eta gero tortilla eta gero bertze erdiekin tapatuko dugu. Horrela, gutxo gora bera. Horrela. Mortadela. Horrela. Tortilla frantzesa bat prestatzen dugu.
listo gure tortilla. Orduen, gehituko dugu moldean. Eta orain gainetik falta zaigun haragia. Erresiltziatu pixka bat, gainetik. Eta labera sartuko dugu, 180 gradutan dugun labea berotzen, eta 45 minuto gutxi gora bera. Bale? Baltzen nekien baztanen ohitura dela 8 eta 10 hilabete tarteko aratxiak hiltzea eta hemendik kanpo 12 urtekoak? Ja, atra dugu labetik, ostera utzi diogu eta olako itxura izango du. Hau da, mermelada gainetik eta mozten badugu, ikusten alduzue, kapa diferenteak. Hau da, haragia, mortadela eta tortilla. Eta gero, aurkeztuko dugu modu diferentetan. Haragi txikitu, tortilla, mortadela eta udaren mermelada zakotea osagaiak. 600 gramo aratxeki haragi xeatu, gatza, piper beltza, 3 mortadela xerra, 2 arrautza, 4 kollarakada udaren mermelada, perrexil xeatu. Familiei edo lagunei nebalen izuman sorpresa on bat, hau duzue, modu bat egiteko. Eten alduzue errezeta egin dugun bezala xe, edo hotzian jan, horrela, fiambre bezala edo pate antzekoa bezala, edo baita ere beruan, lemitzeko platera, entrante bezala, edo baita ere plater principal behar bezala. Gustokoa izatea, espero dut.